dut ekitaldi honeik oin gu gauzela edade baten adolescentia garela. Konstienti hau gauz, apur bat garatu hau gauzelako eta poliki-poliki goiazelako informazio barrixa jasoten eta nik uste dut istripuak murrizteko, alkola, drogak eta hori dana apur bat mundu hori ezauketako oso bide ona dela, holako ekitaldi bat ikia eta gauza berri asko ikasi dut. Aupa, oñati, kaixo denoi zer moduz? Egunon, Dami naiz. Pentsatzea bastante interesantea eta divertigarritxaua Damikin gu egotea berbeta moan, emede pertsona bat egotea denborazoan mikroekin. Dakizu zer izan daiteke? Gizona bezala behiratu. Pentsatzea oso idea ona gurekin komunikatzeko eta behan espresatzeko modua eta launketa batzu ulerketan esplikatzen da biena. Honekin lotutako galdera bat botako dizuet mugikorraren bitartez erantzuteko. Kajutana oso interesantea pentsauxat eta bakoitza beria esan beharrean hor danon datuak anonimo ikusten du eta samurro bat pentsauxat guk erantzuteko. Ea zeintzuk diren zuek emandako erantzunak. Urten dira 3 pertsona diferente estenotokira eta niri gogorrena pentsauxatena da aia bat eukiela istripu egora bat eta protesio bat eukan eta berak eukan 3 ume. Altxatzen ahalegindu nintzen momentuan ezin nuen eskerrekoan kaltza. 3 ume horrek ikusten egin bere aikia ez ebela lehen ikenen gauzak eta gogorra da eurantzat eta guretzat entzutia baita. Nik uste dut txabola buruari bueltak emuten, benetan arazo larrixak ekarri aldo eskula etorkizun baten. Naiz eta bain ez gauzen autua hartzeko edaian, bai gauz joerran eta urteteko edaian, eta alkola eta droga gure bizitzan bai dako eragina momentu honetan, eta etorkizunari begira nik uste dut ondo hauela.